2013ko urriaren 18tik 19 arteko gauean Hodei Luzek agur esan zien lagunei Anbereseko erdialdean. Etxera zijoala esan zien, baina hurrengo orduetan ez zuten berririk izan. We are searching for a person named Hodei Egiluz Diaz. Egun batzuk geroago, Belgikako poliziak 5 pertsona atxilotu zituen Hodeiren patrikako telefonoa eta kreditu txartelak edukitzeagatik. Egun aske daude guztiak. They have been found in the personal possessions of Hodei. Hodei Egiluzen banku txartela banketxe honetan erabili zuten Brouwersville kalean, Anberesko kaitik gertu. Segurtasun kamarek hemen eta beste toki batzuetan grabatu zuten. Polizia federala urpekariekin, sonarrarekin eta txakur bereziekin Hodeiren bila hasi zen Anberesko kaian. Child Focus erakundeak poliziari lagundu zion informazioa zabalduz. Anberesen Hodeiren lagunek eta lankideek elkartaratzeak antolatu dituzte familiari babesa erakusteko. Azken hilabete hauetan, senitartekoak, lagunak eta Galdakaoko bizilagunak hainbat aldiz etorri dira Belgikara eta Holandara desagerpenaren inguruan informazioa zabaltzera. Koro eta Pablo gurasoak buru direla. Zure desagerpenak biluztu gaitu. Bilatzen zaitu eta ez zaude. Belgikako komunikabideetan eta Holandako batzuetan oihartzun zabala izan du Hodeiren kasuak. Gaizki atera zen lapurreta bat izan zela diote. Anberesen desagertu zela 365 egun bete eta gero, Brouwersville kalean egunak zenbatzen dituen kartela kendu egin dute.